Kaixo, bideo honetan Daniel Mentraren web horria aztertuko dugu apurtxu bat. Bueno, frantsesez dago dana, baina egia da jarduera askok, GeoGebrako apleta oso intuitiboa dela, eta nahiz eta frantsesez egon, lasai asko egin ditzakegu. Bai, aurrerago modu guztietan esplikako dutzuet zelan aldo guzan itzuli. Ze azkenean izango dire berbai solteak itzultzea. Orduen, gure klasera ez badugu frantsesez eroan nahi, momentu batean itzuli dezakegu. Orduan, ingo dutez, pare bat adibidea aztertuko duguz. Orduen, adibidez, joten bagara hemen elementer bat, ikusiko dugu adibide hau, eta hau, lehen hezkuntzarako izango litzake. Orduan, esaten duzte, batuk eta hau egin behar dugula, esaten duzku, ia dominoan zenbakiak zenbatzen dakigun. Kasu honetan lau, eta orduen lau hau, ekarri behar dut puntito dira. Eta esaten duzte, ondo indotela. Urrengo jarduera. Hemen bi. Momentu batean batuk eta behin behar dugu, Ia agertzen dan, hemen, zeroa. Hemen adibidez. Hemen, bosta ipini beharko leukie. Orduan ikaslea egiten doan bitartean, autoebaluatu egingo da. Joango gara hoin, beste bat ikustera. Igual orain, bigarren hezkuntzako jarduera batera. Hemen algebran, berton klikatzen baldin badot, badaukat hau. Eta hau izango litzateke, igual ekuazioen ebazpenaren hasieran egin daitekeen jarduera bat. Orduan nik X-a kalkulatu behar dut. Orduan, balantza biak orekatuta daude, nik hemendik 100 gramo kentzen baditut, desorekatu egiten zait, orduan hemendik bebai 100 kendu behar ditut. Eta orekan daukat. Zer egin behar dut orain? 500 gramoak kendu ditzaket bitik. Hemendik kenduko dut 500 gramo, baina bertotik ere 500 gramo. Eta orain, X bat kentzen baldin badut hemendik eta hemendik beste bat, heldu naiz X 50 gramo dela. Ekuazioaren ebazpenaren sarrera izan daiteke jarduera. Berton deko zuez, Daniel Mentraren web horrian diktuzue 100 ariketa, orduan animetan zaituet begitutera, eta gustotan jatzuen hori, zuen blogean txertatzen. Zelan txertatuko geunke? Nik hartzen baldin badot hau, batzutan ipiniko dutzue hau, ia GeoGebra aplikatu nahi duzun, eta baietz. Bain behar duzuena da, hemen URL hau hartu, eta orduan blogean aldozue edo URL hau linkatu, edo bestela egin iruditzu bat, eta irudia web horri honetara linkatu. Venga, gero arte!